uxu erdozia naiz, eta etxia gertuako tenez eskolara oinez etorten naiz. Ni Ana Ferrero naiz, eta Zubian bizi naizenez, institutora autobusen etorten naiz. Ni Ander Kosta naiz, eta Salarantzon bizi naiz, baina oinez etorten naiz eskolara, egunetan. Ni Aiartalo Erdi naiz eta Errekaldetik oinez etorten naiz egunero eskolara. Nik deforestazio hitza entzutenean lehenengo pentsatutena da gertuko egun arazo bat dela. Neri suntsipena. Neri bizi kalitate txarra. Neri gizaka sortutako arazoa dela eta gizaka konpondu behar duen arazoa dela. Biodibertsitatearen galera. Biziaren amaiera. Ekosistemen ahulera. Bizien zaler galera. Zuaitzen neiketa. Naturalaren babesik gabe geldituko garela. Postitetan idatze dugunak reflejatzen dau errealitatean ze aspektu lotzen ditugun inklusiboakin. Kaixo Irukote. Kaixo, badakitzuek hemen lanketa basabiziela egiten, basabizia hausnartzen iraunkortasuna inguruan, eta nahi dut hori proban jarri. Horretarako joko bat ekarri dut, animatzen zari jolastera? Bai. Laba, guazen. Aldaketa klimatikoa zein kutsadurak ondo bizitzen zailtzen duen mundu bat sortu dute. Iraganean egindako akatsak zuzentzeko eta karbono aztarna murrizteko aukera duzu, baina kontuz, ez duzu denbora gehiegirik. Nik uste azkenien, oingo egoeriakin, bai klima aldaketan eta egondien arazoakin, temperatura aldaketak eta globalizazioa, produktuen globalizazioak eta euki dauenak, azkenien onuragarri izango zela bertako produktua, azkenien globalizazio hori eteteko apur bat. Ez bakarrik hemengoa, bebai sasoikoa. Eta azken horre dakar garraio, batzuk izan duzuna direz, garraio atzetik eta horre CO2 isurketak eta atmosferako gazak eta oin hainbeste larritzen dauen klima aldaketa hori, temperaturak, azkenean asko hitz egiten da horrena, baina ez dakite kontzientzia aldetik danok... Bai, asko esaten da kontzientzia dauela, baina gero jentia ez dau prest bere erosotasunetik irtetzeko, horrei aurre itxeko, adibidez kotxi hartu beharrean autobus hartzeko, edo bizikletia, edo diru gehiago pagetako produktu baten gatxik, baina dela onau atari dana. Ja, honek usteak gaztiok gehiago biltzen garela oinez eta bizikletan edo patinetian. Orduan, gero igual ja, helduak garenean, algarafan akonzea jaiten, ezagunak eta esan behitu aldozu erabili bizikletia apur bat lagunketako eta kontribuiteko esatzen nio. Nik uste dut hobekuntza bat egongo dela, baina horra jaiteko zaila izango dela. Azkenean komodena da kotxia eta aiatia jente askok garraio publiko erabiltzera edo nik uste dut pauso zailtxu izan lekela. Eta horrez gain behar uste jo, nahi batzutan kosta gisa eta poratu, sinceramente nahi batzutan kosta gisa pentsaitea. Ze uste dut baita importantea dela pentsaitea ez dela bakarrik aspektu, garraioan aspektu emizik eta beste mila aspektu diala aldatu dianak larrialdi hau hobeketako eta mejora bat egoteko. Eta horren uste dut familiarra polipoliki zentraien gauza ezberdinetan askotan uste dut baita hobekuntza txekinakin gauzak asko aldaketan diala, bakoitzak egunero, fan esaten gena, plastiko poltza bat gutxi erabiltziakin ja, ez da izen bat, esan gure bat, ez da izen bat milioi plastiko gutxi izango dira, ordean uste dut, atzean eske, jentezko itxorrada petza izango naz, eta aldaketa oso txikinak, honekin ja, uste dut, poliki iraultzu eta garela sortzen. Lehenengoko argazki honetan ikusten dugu glasiar baten urtzea. Da Pirinioetako glasiar bat eta bertan eta beste herrialde askotan dabiz glasiarrak desagertzen. Argazki honetan lehorte bat gertatu dela ikusten da. Animaliak ez du urik edukiko edateko eta hile egingo da. Argazki honetan ikusten da zelan baso bat dabilen erretzen zute bategatik. Dabitzera gertatzen muturreko aldaketak, adibidez, batzutan itxen dabela euri gutxi denbora tarte txiki baten,
oin dabiena pasetan, eta beste batzutan baitzen dela euri asko denbora oso txiki zen. Adibidez, Atxabaltan ekainien eroski inundabin zen. Eta hori da gizakiek daukogun ohitura batzungatik, adibidez energia asko kontsumitzen dauela, eta honegatik gas asko igortzen dugu atmosferara eta berotegi efektua areagotzen dabil eta hori temperatura be igotzen dabil. Lurra, planeta urdina. Unibertsoan bizitza duen planeta bakarra. Bizitza ezagertzeko arriskuan dagoen planeta bakarra. Lurraren historiaren deforestazio prozesu garrantzitsuenetako bat bizi izaten ari gara. Deforestazio prozesuaren oinarrian gizakiaren beharren asetzea dago. Papera edo zura lortzea, larreen azalera handiagotzea abeltzentza estesniborako, ahultzen dituzten izurritei eta gaixotasunei aurre egin behar diete. Bertakoak ez diren baso espeziak esartzen dira. Ekosistemak desorekatuz eta arriskuan jartzen. Basoek atmosferatik xurgatzen dute bertan dagoen CO2aren erena, eta hondatzen baditugu klima aldaketa azkartu eta areagotu egingo da. Gure planetaren 30% basoek osatzen dute. Bizitzaren zutabeak dira, eta bertatik jasotzen ditugu elikagaiak, aire garbia, sendagaiak, ura eta babesa. Naturaren etorkizuna eta gurea ez du lotuta doaz, eta gure esku dago etorkizun horri bizitza ematea. Deforestazioak aurrera egiten du, berotze efektu globalak ere, eta basoak defendatzea bizitzarako, gure bizitzarako, etorkizun iraunkorra eraikitza da. Defenda dezagun bizitza, defenda ditzagun basoa. Ondorengo zein materialak behar du denbora gehiago egoera naturaletan deskonposatzeko. Beirazko botila, tetabrika edo sagarra. Bueno, sagarra ez. Beirazko botila edo tetabrika. Tetrabrika dako en plan plastikua eta dako kartoia, bixak. Eta gero beirazko botella, oza, da beira orduen ez da. Igual beirazko botella, Igual, beirazko botella. Bai, ondo. Zenbat zabor sortzen du Europar Batasuneko pertsona batek urtean? A. 200 kilo. B. 350 kilo. C. 440 kilo. Nik 400. Nik handixen izango. Nik B. Nik B. Nik B izango nik. Bai. Zeba. Zenien... 440 askoa. Bai. Ez da gileni. Ni 400. Nik erdiko mat, inban erdiko. Hori gane bai. Bai. Ni 400. Nian gutxi, nian asko. Zati... Erdikoa nire. Igual, segun ze herrialdea bai, baina plastikoak intagoela. Ja, askotan plastikoa eta beste edo zer janari ondar edo be kiluak asko nilu lehizko kantidadia. Ja, baina ezke 440 pasada da. Guk ze hori da bai. Erantzun zuzena C da, 440 kilogramo zabor. Ostra, asko da, Ja. Jode. Tontamente, datorren, igual, indigu edo zein plato janaixa, da lehen bat ozeanak plastikoan eta hori ikenbu hastian 4 egunetan, tontamentean hilabetian ja kriston kilopi egiteoso. Edo zein azurro, lo que sea, be, dana ondakina, orduan, ondakina asko sortzen du egunerokotasunean, orduan, Gero, hau hemen, eta faltaba... Garria, hola. A ver, zintzu gota izan ordena, begiratu. Bueno, batzuk asmatu dugu. Bai. Bitxu batzuk, baina... Garen mun buelta, horre. Ba, plantxiak bastante, Bai. Gehiegi, bai. Hau, holan, ordan. Horren holan geratu izan dan, lehena oskailua, bai. Bai. Ba, egun osoan entxufauta dau, bai, hori egisa. Etxeko tresnak geixen energian, geixen kontsumiruten dabien gauzak diela, eta datua gutxi gora bera zan 140. Etxean hainbeste tresna ikusi dugun moduan lehen jokuan, hainbeste tresna egun osoan entxufauta, ez dakit, kontsumo gehiegi erabiltzen dugu etxean, ez? Bai. Apur bat kontziente izetia, ez? Hori, gazta egin bidala eta asko kontsumitzen dela,
Eta hori, kontziente izetia eta erabakiak hartzeko buruaz edo ez dakit. Murriztea da komendagarria etorkizun baterako. Bai, etorkizun, gertu dagoen etorkizun batera. Bai, oso gertu. Hori da, ez dauko gehiago. Azkenean, hoberena da ez kontsumitzea, baina ezin dugu ez kontsumitu. Behar dugu gure beharrak asetzea, orduan beti behar dugu energia bat, eta agortzen badi daukogun naturalak, bilatu bio beste leku batetik, adibidez plaka solarrak diela gure etorkizuna, edo eolikoa esan dugu moduan lehen, orduan. Ni uste dut, igual, gobernuetatik bultzatu dela geisha hori. Apur bat, kontsumitu gutxi hau eta pilatu... Eta herritarro gu moduan bultzatu geisha horren erabilera. Eta laguntzak eman. Hori etxietan, laguntzak badaz, baina geisha ematia. Nik uste dut gizarte honetan ikasi dugula erabat pertsonei etiketak jartzen eta ondo egongo zen etiketa horrek apurtzia eta gizarte inklusibo bat sortzia. Hori, bai, azkenean etiketen beharra dauko, etiketa jartzeko beharra, ez batzutan, bai, beti. Bai, azkenean hori da oinarria. Etiketak jartzen ditugula danero, gure gizartea dago ohituta dana ordenatzera, dana klasifikatu daukitzera. Eta zehose kanpora egoten bada, baina da pixkaten. Bastatu itxen dut. Hori da.